Kaixo, itxaso pagoa ganaz, eta gaurkoan Olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik egiten dotzuet berba. Gaurko honetan, Kaosa aurren logelan izeneko mai jolasa aurkeztu gure dotzuet. Mai jolas hau, 4 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalarin artean jolasteko mai jolasa da. Betiko moduen jolasien hasi aurretik guazen ikusten jolasen edukixe zein jan. Hortarako, kajia zabalduko eta barruan dauen edukidana atarako dugu mairi. Kasu honetan, badauku egurrezko pieza bat, iratxo bat, gomendagarrixa dana, bakoitzak izen bat emutia. Fermin, edo Katalin, edo gurozen izena. Eta gero dauku hemen hainbat fitxa. Piniko itxugu danak hementxe, eta jolasan prestaketarako zer da egin behar dana. Fitxa guzti hauek, txoin hemen bat itxi da, fitxa guzti hauek iratxuan inguruan buruz bera ipintzea. Lehen esan dutzueten moduan, jolasian aurretik jolasa prestatuko dugu. Eta hortarako, fitxa guzti hauek buruz bera ipiniko ditugu iratxuan inguruan. Eta zer gertatzen da Kaosa aurren logelan izeneko jolas honetan. Izenak berak esaten duen moruen, etxeen kaos badauko, etxe dana dau, hankaz gora. Eta iratxo honi lagundu bitzau etxia batzen. Hortarako, komeni jakuna fitxetan agertzen dien objektuak, binaka elkartu eta batzu, bai? Eta txukundu. Fitxa bakoitzean ikusiko zuen moruan, etxean topo ginkezen 3 objektu agertzen die, bai? Txandaka, jokalari bakoitzak emangotza fitxa bateri buelta. Lehenengo jokalari batek, gero beste batek, txandaka. Eta ikusten dauenean, 2 fitxen artean errepikatzen den objektu bat dauenean, alik eta azkarren hori ikusten dauenak, iratxua lapurtu beharko dau. Iratxua lapurtu dauen pertsoneak, edo alik eta azkarren iratxua hartu dauen pertsoneak, altuan izendatu beharko ditu errepikatzen den objektu horren izena. Bai? Eta 2 fitxa horrek beretako eskuratuko ditu. Nik uste dut, hau dana hobeto ulertzeko, honena izango dela hemen antzespen txiki bat itia. Joango gara partida bat simulatzen. Txandaka, fitxa bat altzetan duten bakoitzen izango da jokalari batek edo jokalari desberdin batek altzauko balu bezala. Bai? Ordan, hasiko da jokalari gaztiena jolasian. Altzauko dau fitxa bat. Beste jokalari batek, beste fitxa bat. Noizian behin, komeni da hasieran galdetzia. Bada hau errepikatzen den objekturik? Bai, ez. Segiko jolasian. Kasu honetan, ez dago errepikatzen den objekturik. Danak itxiko ditugu gora begira. Baina begira, hemen badago errepikatzen den objektu bat, ordan. Alik eta azkarren objektu hori ikusi dauenak, iratxua hartu eta esan egingo dau. Salduna. Eta, ikusten duzen bezala, 2 fitxa honetan salduna errepikatzen da. Beraz, 2 fitxa horrek jokalari horreintzako izango die. Bera aurrean jarriko ditu multzo bat osatuaz. Jokalari honek lortu ditu lehenenguko bere 2 fitxak eta jarraituko dugu jolasian erlojuan urratzen norantzkuan. Beste jokalari batek beste fitxa bateri emango dutza buelta. Eta, kasualidadia, hemen be errepikatzen den objektu badau. Beraz, alik eta azkarrena danak, saiatuko da iratxua hartu eta esan nengo hau, galtzerdiak. Eta 2 fitxa horrek beretako izango da. Garrantzitsua da Kaosa aurren logelan jolasian, iratxua hartzea, baina hori baino garrantzitsua da objektua izendatzea. Ez da iratxoa hartu eta ja fitxak zuretako diela. Iratxoa hartu eta izendatu behar da. Edo ez da balio, lehenengo izendatu eta gero iratxoa hartzea. Jolasian zehar momenturen baten, jokalari batek hankia sartu baldin badau eta errepikatzen ez diezen 2 objektu esan edota iratxua hartu baldin badau ez dago kixon momenturen baten, bere fitxa multzotik 2 fitxa kaxara itzuli beharko ditu, da galdu ingo ditu. Ordan, argi bilibi gare iratxua hartu eta objektuak izendatzerako orduan. Jolasian jarraituko dugu, hemen buruz bera dauzen objektu guztiak multzokatu edo ordenatzea lortu arte. Fitxak bukatzen dienean, edota gehiago ezin dienean bikoteka osatu, bukatuko litzake jolasan. Eta zein izango da jolas honetako irabazlea? Bere fitxen multzuen artean, fitxa gehien eskuratu dauen jokalaria.
Gaurko honetan gonbidatu nahi zaitxuet kaosa aurren logelan izeneko mai jolas hau probatzera, azkartasun eta hizkuntza zuek martxan jartzeko edo proban jartzeko. Ondo pasau!